Ezen, bueno, oso ona zen, baina niretzat agian urduri jarri nintzen, ez daukat euskarako maila ona eta ikasten ari naiz eta orduan joan nintzen, ez dakit, urduri joan nintzen. Eta gero lanean, agian kalean errezagoa da, baina gero lanean bilerak dituzu eta bileretan laneko bileretan euskara erabiltzea ez da hain erraza. Eta orduan, bueno, ez nuen egin nahi nuen hainbeste. Hemen enpresan egun horietan entzun zen euskara ia leku guztietan. Eta orain ez da hainbeste entzuten, baina euskaraldia baino lehen orain entzuten da gehiago. Euskara taldea badaukago hemen Mutualian, sortu genuen Euskara Plana, gero sortu genuen beste lanpostu bat, dinamizatzailea, sortu genuen hemen Mutualian, eta esfortzu handi batekin egiten ari gara. Garrantzitsuena, nire ustez, formakuntza. Hemen egiten dugu, ez dakit, 10 talde eta 10 pertsona daude talde bakoitzean eta klaseak hemen egiten dira. Bueno, gure apustua hasi zen orain dela iaia 10 urte eta orduan ja bagenuen lan handi bat eginda. Orduan Euskaraldia sortu zenean gauza pilo bat gehitu genuen. Bueno, hemen sortu genuen talde bat eta talde horrek arduratu zen dena eginez. Eta antolatu zuen 11 ekintza eta egun bakoitzean ekintza bat egin zuen. Euskaraldiak esan zuen aldatu behar genuela erlazioak, ez? Personas persona. Eta orduan urrengoan enpresarekiko harremanak aldatu behar ditugu. Orduan zuzendu behar dute hori egiteko. Eta ez dakit lortuko dugun, baina saiatuko gara hori egiten. Gure bezeroei euskeraz egiten. Nola mantendu? Konpromesu hartu behar dugu eta ez da erresa. Eta, bueno, orain ez dakit zelan egin. Ez dakinik. Ez da erresa, eh? Hemengo enpresa bada, guk hemen egiten dugu eta gure zerbitzuak eskaintzen ditugu hemen, Euskal Herrian. Eta orduan argi daukagu euskeraz eskaini behar ditugu gure zerbitzu guztiak. Beste enpresa bati esango nioke horrela egiteko. Eta bidea luzea dela, baina oso ona dela. Nire ustez bai. Oso, bueno, ikasten duzu asko. Eta harreman berriak sortzen dira, ezagutzen duzu jende berria, eta beste hizkera batean, eta oso esperientzia ona da. Bai.